zarete guztioi, batez ere guraso eta Donostiako Eskola Publikoetako zuzendaria bildu gara, gaurko agerraldi honetan. Lehengo astetan, oendela pare bat aste bidali ziguten, hezkuntza zaila bidali zigun datorren ikasturterako 2016-2017-ko esleitu dizkigun giza baliabideen zerrenda. Eta horiek ikusita, ba, Donostian biltzen gehan zuzendari mintegikoak, ba, erabaki genuen zabaltzea, ba, prentzaurrea, gure gurasoen ganera informazioak, kezka sortu digutelako bidali dizkiguten lanpostu zerrenda horiek. Eskola publikoak dituen erronkak handiak dira, eta gu horiek erdiesten saiatzen gara gure egunerokotasunean. Hala ere, berriro diogu, edo ezinezkoa zegula erronka hauei modu egokian aurre egitea, ikastetxetara heldutako baliabideak ez dutelako bat egiten bizi dugun errealitatearekin. Erronka hauek era guztietakoa dira, baina bueno, nagorek zerrendatuko ditu gehien kezka handiena sortu digutenak, kasu gotan, LZ edo lanpostuen zerrenda horien inguruan. Bai, hezkuntza sailak bai kudeaketa mailan eta bai ikasleen hezkuntza lanetan digitalizazioa sartzera bultzatu gaitu. Baina helburua lortzeko baliabideak behar ditu, bai pertsonalak, bai ekonomikoak ere. Hezkuntza sailak lanpostuen zerrendan ardura hori beteko duen plaza izendatzea eskatzen dugu. Bestela nork egingo du hirugarren zikloko ordenagailu eta arbelen jarraipena eta konponketa bideratzea? Nork ordenagailu gelengar jarraipena eta programa desberdinen txertaketa? Nork parte hartuko du berritzegunetako arlo honetako mintegietan? Nork egingo du sailak berak arlo honetan ezartzen dituen ildoen ikastetxe eratzea? Nork gidatuko du arlo honetako formazio ardura? Nork egingo du ikastetxeetako web orrialden mantenua? Baliabide hau, IKT arduraduna ikastetxe guztietan ezartzea ezinbestekoa dugu, gaur egungo gizartean, egin sarean plana edo sarean planik gabe. Era guztietako aniztasunari erantzuteko, premia bereziei aurre egiteko, irizpide argiak jarraituz lan egingo duen talde egonkorra behar dugu ikastetxeetan. Gaur egun, gero eta murritzagoa da talde hau eta behin-behinekotasun handiarekin egiten dugu lan. Aniztasun zabala, HPB-ko ikasleak, Euskal Autonomia Erkidegoko irakasle etorri berriak, guztiek dute tokia gure eskoleta eta modu inklusiboan lan egiten dugu. Aniztasunaren kudeaketa honetan murrizketak ere topatzen ditugu eta baldintza hobeak behar ditugu ikastetxeetan ikasleok era egokian hartatzeko. Aholkulariak, logopedak, PTak, IPak, hezkuntza laguntzarako espezialistak falta ditugu ikastetxeetan. Kudeak eta administratiborako langileak behar ditugu ikastetxe guztietan. Gaur egun aurrez adierazi dugun bezala, ikastetxeetako kudeaketa osoa aplikatiboen bitartez egiten dugu. Eta askotan ez dira intuitiboak. Hezkuntzako alor ezberdinetatik eskatzen dizkigute datuak. Ekonomia kudeaketa osoa administrariari egina bezala egitea eskatzen zego. Egunero, ordu asko galdu behar ditugu eskolako beharretarako praktikutasun gutxi duten aplikazioetan. Ikastetxearen datu asko eskuz pasatzera behartuta sentitu gara. Aplikazioek itxiak direnez, sarri ezinezkoa izaten da datuen importazio egitea, eta hainbat datu bi edo hiru aldiz eskuz idatzi behar izaten ditugu. Administratiboak aurre hezkuntza eta ele hezkuntzako zentroetan behar ditugu, eta guztietan diogu. 12 gelako ikastetxe batentzako ez delako lanpostu hori esleitzen. Ez dute hauek kudeaketarik egin beharrik? Liburutegiak. ACES programaren bidez genituen gize baliabideak erdirak kendu dizkigute aurten. 84 postu erdi zehatz mehatz. Eta datorren ikasturterako berriz, desagertu egingo da toki gehienetan. Programa honetako irakasle zerrenda hasiera batean hizkuntza eskakizun gabeko langileak osatzen zuten. Hala ere, haiek eta beren ondorengoak liburutegietan, eskolan eta eskolaz kanpoko ekintzetan egindako lana ekarpen handikoa izan da ikastetxetan. Zer hartatuko da eskola liburutegiekin eta horietan burutzen den lanarekin? Inork pentsa dezake gizabaliabiderik gabe martxan jarraituko dutela bere gisa?
Eskola liburutegiak ezinbestekoak dira. Beraz, daudenak mantendu eta beste ikastetxetara zabaltza eskatzen dugu. Bueno, eta bueno, 4.2-etatik aparte, ba, ez ditugu gaur aipatu baino ez direlako zuzenean lanpostuen zerrendetara mugatzen eta guk gaurko prentzaurreko aporretara mugatu nahi genuen. Horrek ez du esan nahi beste puntu zenbat puntu asko ditugunik. Ordezkapen eta lizentzien gaia. Nola kudeatzen den, zenbatetan ez den betetzen, gelatako ratioena, funtzionamendu eta ekipamenduetarako hezkuntza sailaren ekarpen ekonomiko eskasa. Azken lau urtetan, baina partida batzuetan 60%-a murriztu dena. Azken finean, gaurko agerraldi honen bidez, bai zuzendariak eta ikastolako komunitateak gurasoekin lagunduta baita ere, gurasoekin batera, eskatzen duguna da erakunde publikoek irakaskuntza publikoa benetan zaintzea. Horregatik, hementxe gauden ikastetxean izenak izendatuko ditugu oraintxe bertan. Aiete ikastetxea, Aitor ikastola, Altzaer ikastetxea, Amara Berri, Amasorrain ikastola, Arantzazuko Ama ikastola, Astigarragako Herri Eskola, Katalin Erauso, Herrera ikastetxea, Ibai ikastola, Igeldo Herri Eskola, Ikasbide ikastola, Intxaurrondo Egoa, Intxaurrondo ikastola, Jakintza ikastola, Lauaizeta ikastola, Mendiola Herri ikastetxea, Orixi ikastola, Suiz Zuazti ikastola eta Zubieta Herri ikastetxea. Mila esker.